Hirugarren atala. Hirugarren hiribidean gora zetoren Tom bere auto gorrian. Irratzia kontri abesti ezagun bat ematen ari zen, eta Tom ere nire pentsamenduan zaude zu betxi kantari. Semoforoa gorri jarri zen. Erlojioaren uratza saietan zegoen. Garaz nabil. Egun tasak garen kalera sartu zen eta 458 garen zenbakira ertzean gelditu egin zen autoa bigarren hilaren utziz. Angie O'Connor txarteltxoa jartzen zuenako botoia zapaldu eta sekundu gutxira interfonorearen hotsa entzun zuen. Nor da emakume boza. Tom, elo Margaret naiz. Angie orantxe jaiztuko da. Kaixo Margaret. Ea, noiz egiten dugu atzelaldi bat elkarrekin. Nahi duzunean. Ongi, pasa izazue. Interfonoak hots kolpe bat egin zuen gelditzean. Ondoko etxetik gizon bat irten zen eta bigarren hilalean zegoen autoak bedea ez zuela ateratzen ustean uhartu zenean. Tomengana itzuli zen. Orentxe aurreratuko dut. Autoaren barendik taila erokiak zegoen inguruan ikusteko. Espailutik agure bat zioan etxeran seguruanik erostetekin betetako paperezko zurua. Brown bag ularen kontra zera amala. Puerto Ricotar musika kalpa bat joan zen iesi arropa denda bateko atea irekitzean. Minutu batzu geroago, Angie agertu zen eta Tomek bozina jo zuen. Kontu zatearekin, printzesa gogor samarra dago eta ez du ongi isten. Hau ez da printzesa baten kategoriako autoaten. Uren gorrako zaldi zuriek eramandako limonisa bat argituko dut. Aldi horretarako operatako txaulerak erosiko ditu eta gau sauneko beltzez jantziko naiz. Ateari zemat bukada eman ondoren ura istea lortu zen. Angieek eta autoa martxan jarri zen. Ilundu egin zuen New Yorken. Haize hotzak paper zaharrak eta supermerkatuetako publizitate urriak hartzindu eta bazteretara eramaten zuten. Trafikoaren soinoak ere uin mundura bihurrituta entzun zizken on eta off. Oso edera zaude, Angie esan zuen Tomek edipidera begira. Eskerik asko $1 bat eman dizut. Gainekoaren paperak lepodoan biduz. Tomek berugailuaren palankari eman zuen alferik ez du funtzionatzen. Angieak irribarri egin zuen zaldi mekaniko honen gainean ez zinen bolgarrik irribidean beharra eturiko ez da. Central Park gurutzatu eta mehantago mendebaldean sartu zen Broadwayko talandilean otaturan.